Gasteizen dagoen Gamarra Ostalaritza Eskola lanbide heziketako ikastetxe integratua da. Erreferentea da prestakuntza gastronomikoan. Bertan, oinarrizko, erdi eta goi-mailako ostalaritza eta elikagaien industriako heziketa zikloak eskaintzen dira. Berdintasuna, errespetua eta inklusioa bezalako balioak sustatzen dituen ikastetxea da. Euskararekin, gure kultura gastronomikoarekin, tokiko produktuekin eta ekonomia zirkularrarekin konprometituak daude. Lurrari eta pertsonei lotutako eskola, beti ere, ekintzailetza bultzatuz. Erronka eta proiektuetan oinarritutako eredu pedagogikoa jarraitzen duten irakasle adituak ditugu gure ikastetxean. Ikuspegi honekin, praktikak testuinguru errealetan egitea funtsezkoa da. Izan ere, ikaskuntzaren giltzarri dira eta ikasleak bizitza profesional eta pertsonalerako prestatzen ditu. Ikastetxeak hainbat sari eta aitortza jaso ditu. Hala nola, kalitatearen Q-saria, turismoaren euskal saria, eskola jasangarriaren ziurtagiria, Lazarraga saria eta 2022ko Itun Berdea sarietan ohorezko aipamena. Ikastetxean berrikuntza etengabea da. Berrikuntza proiektuak garatzen ditugu, nazionalak zein nazioartekoak, produktu jasangarriagoak eta osasungarriagoak garatzeko, irudien errekonozimendu eta adimen artifizialaren bitartez, elikadura hondakinak murrizteko, gure ikasleei ikaskuntzarik onena eskaini ahal izateko, azken aurrerapen teknologikoaz hornituak dauden instalazioak ditugu. Euskal tradizio gastronomikoa, sormenaren garapena eta berrikuntza bateratuz. Gure iragana begibistatik galdu gabe, etorkizunari begira gaude. Gela adimendunak ditugu eta 2024an eraikin berri bat estrenatuko dugu. Bertan, ikasgela interaktiboak, errealitate birtualdunak, balioan iztunak eta berrikuntza lantzeko laborategia duen sukaldea izango ditugu. Hemen, aplikazio digitalak, 3D inprimagailuak eta azken aurrerapen teknologikoak izango ditugu. Guzti hau, gure ikastetxetik pasadiren pertsona guztien lanari eta gurekin lankidetzan diharduten erakunde eta enpresen laguntzari esker izan da, bereziki LH Euskadi, Teknika eta Ikaslan Araba.